gaur Iruñan bat egin dugu Israelek Madrilen duen enbaxadaren eta Barcelonan duen kontsulatuaren aurrean egindako konzentrazio deialdiarekin. Eta bat egiten dugu halaber Palestinako herriari sustengoa emateko gizarte zibilak burutu dituen eta burutuko dituen ekintza zein adierazpen guztiekin. Konzentrazio honen helburua da arlo juridikotik Palestinako herriak pairatzen duen genozidio egoera salatzea. Eta hau egiten dugu komunitatearen zati handi baten isiltasun konplizearen aurrean eta zuzenbidearen aplikazio eraginkorra bermatzeko nazioarteko mekanismo instituzionalen eraginkortasunik ezaren aurrean. Egoak emaki banizkio, nerea izango zen, ez zuen alde egingo, baina Palestinaren aldeko legelariek honako hau eskatzen diogu Espainiako gobernuari. Aitor dezan jendaurrean Gazan gertatzen diren gertakariak genozidio krimenaren ohiko ezaugarriak dituztela. Nazio Batuaren Batzar Nagusian susta dezan 377 ebazpena aktibazioa eta babesteko erantzunkizunaren printzipioen aplikazioa. Eten dezan Israelgo estatuarekiko lankidetza militar, teknologiko eta komerzial oro. Israeli armak enbargatzeari buruzko errege lege dekretua onar dezala behingoz atzerapen gehiagorik gabe. Europar Batasunaren esparruan nazioarteko zuzenbidea betetzera bideratutako zehazpen politiko, ekonomiko eta diplomatikoak ezartzea susta dezan. Gazako laguntza humanitarioa indar dezan eta aitor dezan Gazan gozete egoera bat dagoela, salbuespeneko nazioarteko krisi bat suposatzen duena. Eta Israel gobernuari lurralde okupatuetatik berehala irteteko eska diezaion. Eta deialdi hau zabaldu nahi diogu dagokien neurrian Nafarroko legebiltzar honi, honen aurrean gauden honi, eta Nafarroko gobernuari. Hola,